Ni aitzolatutza naz, dimen bizina Sartaun auzoan, 22 urte dekodaz, da aizkolaritza praktikatzen dut. Arrazoi nagusia, nire aite aizkolari izin zala, bere garaien, oin be praktikatzen dau, Bizkaiko txapelketa biok irabazi ginen, oin dela hile pare bat. Eta, bueno, ni pentsat arrazoi nagusia hori dela, ez? Erreztasun asko emoten dau zure aite kirol horretan egotea, bestela oso zaila izaten da. Zer dauka edo zer ez dauka esatea agian errazago izango da, ez? Baina, bueno, zer daukan niri gauza herrikoi bat dala, jendeak, gazteak igual ez da hainbeste apoiatzen, baina, bueno, nik pentsat jende zarrean ohitura asko egon dela kirol horretan, aspaldiko apustuak eta ikusita zezen plazak eta guztiz betetzen ziren. Nik bien artean sartuko nuke eta batez ere horren arrazoia edo izango litzateke herri kirola, ez? Hitzak berak esaten duen bezala. Herria, nik esan nuke bere herriaren kultura, folklorea edo ohitura, eta kirola nola ez, kirola. Nik uste dut bietan sartu daitekela eta ondo geratzen dela aspektu bietan, ez? Kirol hori eiteko aizkolariak zer aukin behar dauen, nik pentsetan dut beharrezkoa dela fondo pixka bat edo resistentzia pixka bat, gero indarra nola ez, bai besoetan eta bai gerri aldean, eta nik pentsetan dut teknika ezinbestekoa dela. Bueno, azkenean gur bat bagitzen da alde bietatik, ez? Lehenengo zati bat, gero beste zatie, orduen beti esango duke optimoa izango litzateke alde bakoitzatik erdia egitea eta erdi hori perfecto egitea. Hobeto izaten da alde batetik lehenengo gehiago sartu, gero gutxiago geretzeko, baina, bueno, bakoitzak bere estrategiak erabiltzen dauz, eta gero kolpe bakoitza leku, pentsat aurrekoan bandozun lekuen emotea, direkzio bardinean, eta aizkorak alde egin barik, bueno, nik pentsat horrek esfortzu handie behar dauela, zendaiz eta gu denbora asko ibili, ja nekean nabaritzen denean, akats horiek egoten dire, ez? Bueno, prestakuntza aldetik ezberdina izaten da, ez? Txapelketaren araberako entrenamenduak egiten doguz. Azkenean entrenamendu horiek batez be txapelketa baten 8 gure bai behar badire, entrenamenduan be saiatzen zara txapelketako lan berdina egiten, ez? Gero txapelketa ezberdinak dauz urrezko aizkora adibidez, proba ezberdinak direla, bai zutika, bai etxanda eta hola. Eta bueno, beti normalean saiatzen gara txapelketako lanak etxean egiten, ez? Da gero aparte, esan dugu meure teknika lantzeko hori da ohikoena, baina, bueno, erresistentzia lantzeko, jendeak bizikletara biltzen du, edo mendira huelta bat, edo taktika ezberdinak daude, ez? Damasko atetik helduko juare, yala, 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 ramala, yala, yala, ramala. Bai, kirola garestia da, ez? Eta esango duzu, bueno, jende gutxiago lor dezake eta aurkari gutxiago gongo da. Baina ez, nik uste dute beharrezkoa dela kirola hau bultzatzea eta ea jende gehiago sartzen den bertan. Baina esan duguna, ez? Sartzeko gaitasun hori nik uste dut oso gutxik daukatela aukeraren aldetek, ez? Izan ere, edozein umeek bere amari esaten badio, bueno, ama, aizkolari izan nahi dut eta aizkora bat erosi dezazu eta entrenatzera joango naz, baina nora, zelan, segaitik, ez? En cambio, esaten futbolan apuntatu nahi dut, seguramente bere ikastolan egongo da futbol taleren bat, edo bestela herrian, seguru, nik uste dut ez dagoela Euskal Herri osoan herri bat, futbol talde bat ez daukana. Nik uste dut galtzeko baino beti egongo da norbait, ez? Jendeak esaten du, ekonomikoki rentablea ez bada, azkenean
jende asko gutxi egingo du, ez? Baina, bueno, nabaritzen da krisia, nik uste dut nabaritzen dela sektore guztietan, eta baita herri kiroletan ere, batez ere gure diru iturri nagusiak udaletxeak direlako, bertan egiten ditugun saioak eta erakustaldiengatik, eta udaletxetako presupuestoak egin behar direnean, jaietarako nik uste dut lehendabizi edo bigarren gauza kentzen dena herri kirolak direla. Agian jente gehiago mugitzen ez duelako, baina bueno, herri kiroletako dirua kendu eta igual musika kontzertu baten segulako dirutza gastatzen dute. Nik uste dut azkenean eskaria eta eskaintza dela, Pelotarekin ere orain dela 15 bat urte ez zegoen horrelako besterako ikuskizuna edo jendea esen pelota ikusten beste joaten. Nik uste dut hor gakoa telebista sartzea izan zela, telebistak babesleak ekarri zituen eta babesleak dirua ekartzen du. Diruarekin malkarrak zelaitzen dira, ez? Azken finean, nik uste dut aizkolaritzan ere horrelako zerbait gertatu beharko litzatekeela boom bat gertatzeko, ez? Eta jendeak erantzuna eman behar, ez da bakarrik dirua inbertitzean, erantzunik ez badago ez da lortzen, ez? Baina, bueno, nik uste dut bertan jarraituko duela horrelako erritmo baten, jendeak ikusiko duela bai jaietan edo, baina, bueno, telebista sartzen bada eta komunikabideak eta eragin asko izaten dute, ez? Horrelako kirol baten batez ere. Ahora, Sean.